Kaixo, egunon. Aspaldi ez nuen hitz egiten zuekin, ez? Baina gaur sentitu pizka bat beharra, ez? Hasi gara pizka bat askatasun hau zaintzen eta kalera ateratzen hasi gara, baina egun hauetan pizka bat dagoen desmadreak bultzatuta, pues erabaki dut pizka bat kanta hau jotzea. Kasu honetan ez dago abotsik, bakarrik da oso musika ezaguna da, egun hauetan oso modan jarri da, eta bakarrik da gogoratzeko kontuz ibili behar dela. Oraindik gerra ez dago irabazita, beraz kontuz musika hau dantzatu nahi ez baduzue. Venga, eutsi eta animo!